Espero dut guk txartel gorririk ez ikustea, aurkezpena bizatietan ingo dugu, hasiera nik ingo dut, eta gero Bertolek ingo du azken zatia. Berez gu gatoz kode poesiaren euskarazko laborategia orkestera, eta ordan nik ingo dut nolait sarrera bat, pixkat testungura jartzeko, eta hortik aurrera ja Bertol hasiko da kode poesiaren laborategia, ikastaroak eta eman dutenaren berri hitz egiteko. Hor behan agertzen da webuna kodepoesia.eus dela eta interesiko duzu miratzeko. Esan duan bezala, nik egin gut pixkat testu inguraketa eta azalpen orokora, eta gero Bertol hasiko da azken zatiarekin, pixkat suspensa handitzearen. Eta, pixkat aurkezpenaren egitura ulertze aldera, izenburua, jardunaldean izenburua ez, Euskara Leskara, Euskara Mundu Digitalean, guk galdera aldatu dugu, eta galdera da, literatura mundu digitalean badago, ez dago, igual pentsatzen dugu modu azkar batean, edo hausnarketa askori gabe, igual eman dezake bi mundu ezberdin direla, ez, literatura eta informatika ez daude zuzenki lotuak. Gero, ikusiko dugu, azten bagara horri pixkat buelta ematen, lotura eman dezakena baina handiagoa dela. Baina, hasiera batean hori, gure asmoa da, bi arloien artean dagoen amildegi hori ez, pixkat gerturatzea ez, eta azaltzea berez ez dela hainbesteko diferentzia, eta gainera denborarekin txikitzen joango den zerbait dela, hizkuntzaren prozesamendu automatikoa eta horrelako tresnak, indarra edo eraginkortasuna hobetzen da zenean. Berez, informatika eta literaturan arteko lotura 3 kategoriatan banatu dugu. Batetik, informatika erabili daiteke literatura zabaltzeko, erabili daiteke literatura aztertzeko, eta baita literatura sortzen saiatzeko. Hemen, garrantzitsua saiatzeko oren hori, ze, oraindik ez gara, makinak ez du sortuko, pertsonatek sortu dezaken naturaltasun berdinarekin. Baina, lehenengo kategorian hasteko, hemengo adibide batzuk ja aipatu dira gaurko egunean zehar, adibidez, Armi Armalen Josuk aipatu du, baina, pixkat honekin esan eguna da, informatika erabili da literaturaren inguruko jakinduria zabaltzeko, ez? Bada modu bat jendeak idazle berrien inguruan, o liburu berrien inguruan, ikasteko edo jakiteko zelan argitaratzen ari diren. Hemen daudenetaz gain, baita sartu daitezke soporte digitalak, ez? Ez iguka ere sartu daiteke literatura zabaltzeko modu bezala. Baina, Armi Armaz gain, ja hori aipatu dutelako, adibidez esan daiteke, Wikipediako bolonderesek, Euskal Wikilarien elkartekoek egin duten lana, nolabait sozializatzeko, ze idazlean Euskal Herrian, ze lan egin dituzten, idazleak.eus ere aipatu daiteke, gaina .eus da, horren, arazi bat gehiago. Eta, gero beste gauza bat, nik hemen pixkat sorpresan harrapatu ninduena, korpusena, Bertoli galdetu nion, zertarako zen hau, baina egia zentzua gaukala, ez? Kasu honetan bi adibide jarri ditugu, estekak ez ditugu irekiko, ez dagolako denborarik guztiak ikertzeko edo behiratzeko, baina, laburtu ditugu, ordan kuriositatea daukazu apuntatu, eta gero lasaiago zautenean biratu ezakezu. Baina, bi korpus hauek daukaten, kuriositatea, hauentzate daukan utilitatea, da, adibidez, ez, nik hitz bat, ez dakit nola erabili, ez dakit, nik etxean erabiltze dut hitz hau, esan nahi honekin. Jendeak horretarako erabiltzen du, ulergarria da, hemen bilatzen badut, agertuko zaizkit, edo literatur klasikoan, euskal literatur klasikoan, edo edabide eta gaur egungo testuetan zera bilera mota daukaten. Eta honekin ideia atin dezaket ulergarria izango den, edo ez. Pasatzen bagara bigarren kategoriara, informatika erabili daiteke baita literatura aztertzeko. Hemen adibide pare bat aipatuko gu, lehenengoa, da bertsolari txapelketaren analisia. Kasu honetan, Manes Agirrezabal eta beste batzuekin batera garatutako zerbaia. Honek itezuna zen, 1986 eta 2013 artean egon ziren txapelketa nagusiak, batetik egite zuten, aztertze zuten, ze gai eman zituzten gai jartzaiek, eta bertsolariek ze jarrera hartu zuten gai horrekiko.
Hau da, serioski hartu zuten, humoretik joan ziren, baina gero horretaz gain, azterketa horren parte, baita, da, zeintzuk dira gehien erabilien rimak txapelketa guztietan, ez? Edo zen neurri erabilia gehien. Adibidez, aztertze zutena zen, garai batean, kartzelako gaietan, ohikona zen, 8ko handia, edo 10ko handia. Gaur egun, formatu horiek kartzelakotan ez dira ia ikusten. Azkenean jendeak aprotsatzen duelako luzimendu pertsonaleako, ez? Puntuak lortzeko beste moda. Horan bilatzen dute formatu konplexuago bat. Baita, adibidez, egite zutena zen, automatikoki bertsoiek analizatu, eta ikusi, bale, ze hitz ezagutzen ditugu. Hitzak ezagunak egiten zaizkigu, ondori estatu dezakegu euskara batua dela. Ezagutzen ez baitugu, bi aukera. Edo, errarakadak dira, euskarazko bertso batean txertatu dena, hori gertatzen da, Araban desente, gainera, eta bestetik izan daiteke euskalkien parte. Eta gero baita, datu bat nahiko deigarria dena, adibidez, neurtze zuten itanoaren erabilera zenbatekoa zen. Eta adibidez, 1996 edo azterketaren hasieretan, ariketen 10%ean edo erabiltzen zen itanoa, eta adibidez, aztertu zen azken txapelketan bi bertsoalditan bakarrik erabili zen itanoa. Horan pixkat ikusten da hizkuntzaren joera zein den, bertsolarien aldetik. Gero baita, ja aztertu ezakogu bertsoak aztertu ordez, eleberriak edo idazle konkretu baten nolait trajektoria edo karrera, ez? Nola idazten duen. Izan daiteke liburu bat hartu eta kontatu ze lema ezberdin erabiltzen ditu, ez? Demagun, 5.000 hitz dauzkan eleberri batean, hitz horietatik benetan zenbat dira ezberdinak. Zein da bere aberastasuna? Edo zenbat aldiz erabiltzen ditu izenak, zenbat adjetiboak, pixkate ikusteko bere idazkera nolakoa den, ez? Konplexuagoa, edo esaldiak luzeagoak dira, motzagoak. Eta baita, aprotxatu daiteke, idazle berdinaren bi libururen konparaketa egiteko. Adibidez, ez dakit, hartu idazle bat, eta esan jo, liburu honetan erabiltzen ditu esaldiak nahiko luzeak eta gainera konplexutasun maila handiarekin, eta beste batzuetan oso esaldi laburrak. Batzuetan izan daiteke erabaki konstiente bat, ez da berdina umentzako ipuin bat idatzi, edo helduentzat, horren hor moldatu behar duzu zure izkera. Beste batzuetan igual, nahi gabe, edo, ez dela hain erabaki konstientea, eta hu eraberean egin daiteke baita egile ezberdinekin. Eta, ja azken kategorian sartzeko, hau ja, kode poesia sartu ezakegu kategoria honetan, baina hori baino lehen, bai aipatu nahi genituen beste pare bat adibide. Eta lehenengo da, bertsobot, hau pentsatzen dute ezagutuko duzuela, ikusiko zenutela nonbaiten. Hau berez, Aitzola Astigarrak egin zuen beste batzuekin batera. Eta, hau da, robot bat bertsoak abesten dituena, baina horren atzetik dago literaturaren ikerketa bat. Kasu honetan, aztertze zuen Euskaldunon egunkariaren korpusa, zeuzkan albiste guztiak, eta baita bertsolari txapelketan erabilitako esaldiak. Honek, sailkatze zituen neurriaren arabera, zenbat silaba zituzten esaldi horiek, eta aukeratze zituen 8ko txikirako egokiak zirenak. Gero horrekin, 4 oin emate zitzaizkion robot hori, emate zaizkio robot horri, eta aukeratuko ditu 4 esaldi neurri horretan eta errima horrekin bat datozenak. Claro, hausaz aukeratzen baditugu lauiek, atera alzaizu gauzat oso arraroa ez daukana bat ere zentzurik. Honi beste buelta bat ematen badiogu, egin daiteke, bilatzen ditugun 4 esaldi horietan, nolabait hitzek bata bestearekin erlazioa dukitza, ez? Adibideat jartzaitik. Esaldiek baukate etxea, logela, komuna, egongela, horrelako hitzak, ez? Etxeko gauzekin lotuta daudenak, igual kistoneko astakeria botatzen du. Baina, probabilitatea handiagoa zentzu minimo bat edukitzeko. Gero, badago Durangoko azokan egin zen, performance edo aurkezpen baten parte, eta hu Uztaritz Beteluk eta Mikel Azkaratek egin zuten edo jarri zuten. Eta, bere zen, Uztaritzaren olerkiak sare neuronal batetik pasatu, sare neuronal batera sartu, eta honen helburua zen, olerki bat automatikoki sortzea Uztaritzek egingo luken bezala. Hor dago adibidea, lauki horretan dagoena, ikusten da zentzu askorik ez daukala, ez dela oso ulergarria, eta hitz batzuk, asmatutakoak dira, o dirudite behintzat. Baina, pixkat
azkenean horreitik esaten genuen literatura sortzen saiatzearena. Hau teknologia hau garatzen doan inean, emaitza izango da ulergarriagoa edo errealistagoa. Eta bitartan, saiatza besterik ez da galditzen. Eta horrekin ja sarrera bada, eta horrein Bertolen txanda, berak ja saltzei zueko de poesia eta zein izan dena ainerteko esperientzia. Ratzaldeon. Nahi dituziatenean Puntos Fundazioetik Leirek eta Manexek eta zantziaten, kode poesia taller bat egin nahi dugu eta nik egia esan berri zuet ez nekin, ez da zertzan. Igara ibilitan eola hizkuntzaren prozesamenduan eta bertsoak sortzeko, automatikoki sortzeko alegin hortan eta bar, baina ez nekin zertzan orduan behiratzen hasi nintzen eta bitxia eritu zitzaiten alde batetik. Eta urrena esan ziatena izan zen, ez te uste oso masiboa izango denik. Behintzat garbi duk, kode poesia, hitzak esaten duen bezala, da poesia egitea, baina kodea erabiliz. Programazio lenguaia baten sintaxia erabilita eta errespetatuta. Daukan arau bakarra da, konpilatu egin behar da. Konpilatzea ez dezute jainko igual zer da, baina da, programazio lenguaia batean egindako zerbait zuzena dela egiaztatzea, ezta? Zuzena dela programazio lenguaia horren irizpideak errespetatzen dituela. Orduan, jarri ginen pentsatzen, nola egin behar zan hori, baina aurretik ez ginen lehendabizikoak, eta ikusi gendun, pixka bat nola sortu zen, eta beste hizkuntzetan zertze honin da hortarako, ezta? Karo, esango zute, programazioa eta poesia hau sortzeko derrigor poteo batean edo horako numaiten sortu behar da, ezta? Eta alaxe izan zen, dirudienez, Dinamarkan, neguak oso luzeak eta iluna dira, eta poteoan zebiltza programatzaile batzuk juntatu zian, eta elkarri esanten hasi zian, gai izango liatekela batak besteari, bat egiten zuen programa besteak jakin gabe egilea zeintzan ezautzeko. Eta horren hasi zian, ez da baidatzen, zein egiten zituen programarik ederrenak, eta garbienak, eta txukurenak, eta horren norbaitek esan zuenik, poemak ere egin ditzaket programatzen, ez da. Eta alako testu inguru hortan hasi zian poemak sortzen, programazio lenguaiak erabiliz, eta, hor badaude, webgune horiek, adibide batzuk ikusteko, eta, libururen bat ere argitaratu da honen gainean. Gaztelaniaz, Belen García Nieto da, erreferentzia mundu honetan. Orduan, pixka eta adibide horiek kontuan hartuta, lehendabizi, euskeraz ez da inoiz alakorik egin, eta orduan, pentsatu ginen nola diseinatu ze hauek. Ideia zen, Donostian, Bilbon eta Gasteizen bi orduko mintegi bana egitea, eta helburua zen, kode poesia ezagutarazi, eta horretan jardu nahi duenari, oinarrizko ezagutzak eta baliabideak eskaintzea. Eta baita ere, lehen Manexek erakutsi duen marrazki horretan bezala ez, informatika mundua eta poesia mundua, elkarren urrun diruditenak, pixka bat mundu batek bestea ezagutzea, ez da? Poesia jende gutxik irakurtzen du, irakurtzaitasuna zabaldua gero emakumeen artean, informatika mugatua da, irakasle izan naiz informatikan, adibidez, 180 baino gehiago mutila dira. Orduan, interesgarria iruditu zitzaigun, hor gertazitekena zer izango zen ikustea, ezta? Eta, hortarako, lehendabizi erabaki berri izan gendun, ze baliabide erabiliko genitun. Programatzeko 1000 aplikazio daude, batzuk kompletuagoak, besteak erraxagoak, eta topatu gendun, webgunea bezala badaola bat, ezer instalatu berri gabe ordenagailuan, programatzeko aukera ematen duna, jdoodle.com hori. Eta orduan, errastasun aldetik erabaki gendun, egokiena, hori izango zala. Horren ondaren, diseinatu gendun kode poesia mintegia edo laborategi hori, nola izan behartzun. Gure hasierako zalantza zen, ze jende jungo da, jun daiteke laborategi hontara. Jun daitezke batetik informatikariak, poesia munduan sakondu nahi dutenak, eta bestetik jun daitezke poesia ustean zaien jendea, pixkat informatikan sakondu nahi dutenak. Orduan,
Claro, ez genekin ze jende etor zitekeen, eta orduan pentsatu gendun mintegi honetan, lehen da biziko puntuak izan behartzun, programazioen oinarriak azaltzean ez da oso simpleki eta oso gainetik izan. Orduan, prestatu gendun nolako 15 minututako, 20 minutako azalpen oso simple bat, lanean jartzeko, esan dizuet, baldintza dela, programa bat izan behar dula, ez funtzionatzen duna, baina bai programazio lenguaren sintaksia betetzen duna, ezta? Eta orduan gero planteatu genitun 3 ariketa, beti ere adibideetan oinarrituta, ezta? Orduan, lehendabizikoa zen alde literarioa lantzeko, bai? Pentsatu gendun informatikariak ere etor zitezkela, edo poesia ustean zaienak errezago ingo zutena alde literarioa lantzea zala, eta orduan, egin duna da prestatu adibide simple bat, programa simple bat, poema txiki bat ere badena. Eta hori, txantilloi edo plantilla bezala hartuta, orduan, erabiltzaileei eskatu, hori aldatzeko, oso era laburrean aldatzeko, baina beraien lehenbiziko poema eta beraien lehenbiziko programa lortua izateko. Orduan, oso denbora gutxian, lortuko zuten poema eta programa, beraz, lehenbiziko kode poema, beraiek sortua, gure adibide batean oinarritua izan, ezta? Hori izan lehenbiziko ariketatxoa, bigarrengoa zen, kontrakoa, ezta? Alde informatikoa lantzea, eta orduan, pixka programatu araztea, pixka bat, baina baita ere poema bat izatea nahi gendun, edo behintzat poema batean oinarritutako zerbait, ez? Orduan aukeratu gendun txoria-txori poema, bai? Txoria-txori poemak daukan egitura, egoak ebaki banizkio, ez? Badauka nahiko erraztasun desienterekin ikuste gendun bihurtu zitekela programa baten, ezta? Eta orduan, poema hori hartuta, bultzatze ditugu, netortzen dianei, bultzatzen diegu, poema hori, nolabait, lehertaraztea, ze poema behortan hain ederra da ez, baina bihurtzea kode poema, eta beraz programa bihurtzea, ezta? Hori izan, bigarren eriketa proposatzen diguna, eta hirugarrena da, norberak, utxetik, bere kode poema sortzea. Batetik, poema pentsatu behar da, eta bestetik gaina, poema pentsatu behar da, programazio lenguaiaren sintaxian oinarrituta. Azalduko eskizuet, adibideak zeintzian, eta pixka bat nola jokatu gendu. Hau edia, programazioen oinarriak, jakiteko ze lau gauza azaldu genitun, aldagaia parametroak, mezuak nola idatzi, pantalla batean nola agertu mezuak, eta gero baldintzazko sententziak, baldintza bat, nola programatzen den, eta begistak, behin da berriz egin dituzken aginduak, bateaztean atzetik. Eta alde literarioa lantzeko aukeratu gendun poematxoa, izan zan Berritxarraken disko horren edo izenburua Jaio musika hil, eta orduan, programatxo eman genien, honek azken batean egiten duen gauza bakarra da, lau mezu horiek pantailan idaztea. Bizitza Berritxarraken arabera, Jaio musika hil hori da emango duen emaitza. Eta orduan, beraiei esaten geniena gauza bakarra zen aldatzeko bigarren mesua. Zer da bizitza zuretzat, eta orduan musikaren ordez, zer atea ziteken. Twitterren ariketa hau ere ontzan, garai batean, eta norbait idatzi dizun, Twitterreko txiolarien bizitza dela Jaio kexatu hil, ez nuenik esan, beste batek esan zuen Jaio bizi hil, Jaio bizio hil, jolasteko pixka bat, eta pixka bat alde literarioa nolabait lantzea, plantilla hau hartuta. Eta honekin, hau konpilatze dute, exekutatze dute, eta ikuste dute, programa bat egin daitekela, programa txoro bat, edo simple bat bintzat, ez, egitea, posible dela, eta izan dezakela poesia puntu bat, nahiz eta kasu honetan poesia mezuan dago, programa baino gehiago. Honen ondoren, esan dizueten bezala, txoria-txori programa bihurtzen saiatu ginen, hau da guk egindako bertsioa, nahi egina bertsio egin daitezke, baina, ikusten dizuten bezala, egoak ebaki banizkio, hori, kasu honetan azpiprograma bat izango ditzake, eta hori ikusten da, nire atrue, ez du alde egin, eta txoria false, baina nik txoria nuen maite, eta baina txori ez baizkiot egoak ebaki, ez da nire izango, eta txoria izaten jarraituko du. Orduan, hemen daukan misterioa da, baina
espaizkiotegoak ebakitzen joan alda edo ez da joan, ezta? Eta orduan, hori implementatzeko modu bat izan zitekeen, zorizko erantzun bat ematea, eta orduan programazio lenguaia, nahi haina komplikatu daiteke, honek egiten duna da, hartu eguneko denbora, eta ze horretan bizigean, ze egunetan bizigean, kalkulatzen du zenbaki bat zorizkoa zerotik egunea, eta gero bikoitia baldin bada alde egin du, bakoitia baldin bada ez du alde egin, edo alderantziz. Bueno, hau zan adibide bat, baina beraiei ez genien eman hau, beraiei eman genien jatorrizko poema, eta jatorrizko poematik ea lortzen zuten kode poeman kodeigo bat zerbait egitea. Eta bueno, esan daun esperientzietan, programatzen ez dakin jendeak laguntzarekin, baina lortu du zerbait simple egitea, ezta? Eta gero azkenengo ariketa zen, utxetik zerbait sortzea. Eta bueno, hartarako beste zenbait adibide emate genitun, egin zitekenari buruz, eta bueno, adibide hau webgunetik aterata Code Poetry erabiltzailearena edo webgunetik, eta honek egiten duna da, while hori da bitartean, ezta? Baldintza betetzen den bitartean, giltzartean da ona errepikatu behin da berriz. Baldintza horren emaitza egiazko baldin bada edo true baldin bada, orduan bigista hori ez da inoiz bukatzen. Orduan, kasu honetan, jartzen baldin badeu, while true edo egia den bitartean da, egia da hori, ez da, ez erkestu irauten betirako, orduan emaitza gisa agertzen dana da, ez erkestu irauten betirako, infinito arte agertuko litzak, ez da, orduan, bueno, horrek ere, poesia puntxu bat badoka, eta are gehiago, gero konturatzen zeanean, azken batean ordenagailua mugatua diala, eta memoria mugatua daukatenez, hor, akats bat ematen du, memoria akats bat, eta azkenean bukatu iten dala programa, ez da, orduan, polita irutu zitzen egun, abstrakzioa infinitua da, ez erkestu irauten betirako abstrakzio hori, bere hortan azten martzen badezu, infinitua da. While hori infinitua da, eta beraz, infinitua da. Baina gero praktikan emaitza finitua da, ezta? Orduan, kontraste hori poetikoa irutu zitzen egun, eta horretik adibide bezala, hau erabili gendun baita ere pixka bat inspiratzeko bertaratu zidanak. Beste adibide polit bat da, Unix, Linux sistema eragilean, komando lerrotik lan egiten badezu, badago agindu bat edo komando bat, juiz izena duna, gaur egun beste erabat egiten dira gauza, baina garai batean, unibertsitatean da nemilenean, norberak endun erabiltzaile izen bat, nahiko enkriptatua zana, nirea zan Hiparkov, adibidez, horrek esan du, JIP hori zan profesorado, Arrieta, Kortajarena eta B. Bertol. Orduan, jakiteko zeintzan erabiltzaile hori zeukana, galetu bertzan Juiz Hiparkov, horren erantzuna ematen zuen, Bertol, Arrieta, Kortajarena. Eta orduan, norbaiti buruatu zitzaion, galdetzea Juiz God. Nola God estan erabiltzaile bat unibertsitatean, honek ematen duen erantzuna zen, God doesn't exist. Orduan, oire, izan ziteken, kode poema polita, ez da? Beste adibide bat, tailerra hauek, mintegi hauek egiten hasiala, bai, egerri dutela .eus fundazioan, beraiek kodepoesia.eus webgune hortan jasotzen dituzte kode poema hauek, eta bai egerri dutela, pixka movimentu gehiago, eta jende animatu da, bidaltzea gauzak, ez? Eta horietako adibide bat izan da, Alejandro Barredok bidalitako bat, eta udaberriko maitasuna deitu zion honi, eta Python programazio lenguaian egin zuen. Ez dugu esan, programazio lenguaiak 1000 daudela, eta berdin dala ze programazio lenguaiatan programatzen dan. Orduan, honek egiten duna da, margarita baten ostoak edo, horiek, kentzea imitatu programa baten bidez, eta orduan, egiten duna da, bat kendu, maite nau, beste kendu, ez nau maite, maite nau, ez nau maite, maite nau, ez nau maite, eta orduan, bukatzen dianean ze horiek, gehatzen zaizkion zeak baldin badea, bikoitia baldin bada, maite nau, eta ez dela, ez nau maite, ez orduan hori imitatzen zuen, eta ikusteko, beste gauzak ere egin daitezkela.
hau da, genuen guztia, bakarrikan bezatea, bueno, ez dela oso masiboa ikusi du Gabi de la Mazak zenbat zea dauzkan, hau da, justu beste muturrekoa da, baina, bueno, Gabi de la Mazari Erasmuseko ikasle hark animatu zuen bezala, eta pentsa, guain zertan geratu dan hori ez, bueno, hola gauza txikitik hasita, inoiz ez da jakiten nori izten gan, eta, bueno, ontan gabiltza. Mila esker.